Gaur goizean Gasteizen Arabako kampusean Euskal Herriko Unibertsitateko ikasturteari hasiera emateko ekitaldia izan da. Bertan Inigo Urkullu lehendakaria eta sailburuek hartu dute parte. Era berean, LAB, Steilas, Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek kontzentrazioa antolatu dute. Egoeraren aurrean zuzendaritza taldeari eta Eusko Jaurlaritzako arduradunei egoera horiek aldatzeko neurriak har ditzaten eskatu dute. EHUn dauden prekarizazio eta diskriminazio egoerak salatu dituzte bertan eta EHUrako finantzazio handiagoa ere eskatu dute. Izan ere EHUko irakasle ikertzaile kolektiboko langile askoren lan egoerak oso kritikoak dira eta takasel arloko langileen prekaritate maila ere izugarria da. Azaldu dutenez, lanaldi partzialean jarduten duten irakasleen kopurua handituz joan da eta jardunaldi osoko irakasle baten erena kobratuz alegia 800 eurotik berako soldatak dituzte. Bestalde, ordeztu eta estali gabeko kreditu kopuruak handituz irakasle guztien irakaskuntza samak ere goruntza egin du. Hori dela eta ikasturteari hasiera emateko ekitaldia sindikatuek mobilizazioa egin dute. LAB, Steilas eta Comisiones Obreraseko sindikatuak bildu dira ordezkapen politika berriaren aurka. Sindikatuetako ordezkarien hitza jaso ditugu, Ortiz Akizu Labetik, Patxi Astillaga Steilas eta Ane Bilbao Elatik. Orduan, Euskal Herriko Unibertsitatean ordezkapen sistema guztiz prekarioa da, egoera jasanezina bilakatzen ari da. Orain arte egoera partzialean zeuden pertsonek larriki jasan dute prekarizazio hau, baina gaur egun handitzen ari da prekarizazio kopurua. Ez doalako bakarrik beraien lan baldintzen kaltetan, baizik eta unibertsitate osoaren kaltetan. Azken batean, prekarizatuen ordaina izango da beste irakasleok egin beharko dugun aparteko lana, eta baita ere desoreka importanteak lanaren antolamenduan sailen. Honi gehitu behar zaio aurretik estrukturalak diren arazo batzuk baditugula unibertsitatean, aurreko kurtsoetan salatu izan dugu, finantzak eta falta honek eragiten duela gure unibertsitate publikoan murrizketa anitzak ematea. Euskara eta politika alorrean bada data bat azkenean, izan ere diputatuek euskaraz egin ahal izango dute kongresuan datorren asteartetik aurrera. Aurre ikuspena da 6 hilabeteko epean baliabideak jartzea edozein idatzi ere hizkuntza gutxituetan aurkeztu ahal izateko. Bozeramaileen batzordea bihar elkartuko da eta ordurako zehaztapen teknikoak espero dira. Senatuan aldiz badago aukera hizkuntza gutxituak erabiltzeko modu mugatuan eta Europako Parlamentuan ere hizkuntza gutxituak hizkuntza ofizial gisa hartzeko eskatu zen, baina hori urratu egin da. Nazioartean bestalde Osloko akordioak hizpide duela 20 urte sinatu zuten Etxe Zurian palestinarrek eta israeldarrek Osloko akordioa, baina akordioak ez du bakea ekarri Palestinara. Bada denborak ematen duen perspektiba ikusita, uste orokorra da Osloko akordioek Palestina askatzeko erakundearen ahultasuna baliatu zutela Israelen alde egiteko. Gurera bueltan Gasteizko udalak garbiketa zerbitzua hobetuko du legealdi honetan,
Urrengo 4 urteotarako programak aurkeztu dituzte saileko arduradunek eta Pascual Borjak ingurumen kudeaketaren zinegotziak garbiketa zerbitzuaren berrikustasunak zerrendatu ditu. Besteak beste, ordutegia malguagoak ezarriko dira eta zehaztapen kanpainak martxan jarriko dira. Gaurkoan Izaskun Mailen Kopeko sortzaile eta Lucia Bonilla Krealu estudioko sortzaileak izan ditugu gurean eguerdiko magazinean, emakumeekin elkarteko kideak biakaren elkarrizketaren aurrera pintxiki hori. Gogorra izan da. Orain dela 10 urte 5 pasai emakumeekin txalie batu ziren eta elkartea sortu zuten, beste emakume batzuei laguntzeko. Eta, azkenean elkarte bat aurrera eramatea lan handia da. Eta, orduan hasi gara asko, orain 150 bazkide gara. Baina, atzerantz begiratzen badugu, gauza pilo bat egin ditugu eta, lana polita da. Kulturan Gasteizera salto magialdia jaialdiaren 3. jardunaldia dugu gaur. Magia ikuskizunez gain jaialdiak divulgaziorako tartea hartuko du. Magia eta neurosientzia elkartzen dituen emanaldi berezi batekin. Hemen jaialdiak asteazken honetarako prestatu duen eskaintza ikusi. Kaixo, eguerdion, Gasteizen Arabako kampusean Euskal Herriko Unibertsitateko ikasturteari hasiera emateko ekitaldia izan da gaur. Bertan Inigo Urkullu lehendakariak eta sailburuek hartu dute parte, baita sindikatuek ere. LAB, ELAS, TEILAS eta Komisiones Obreras sindikatuak bildu dira ordezkapen politika berriaren aurka. Euskal Herriko Unibertsitatearen uslo dela eta ordezkapen politika berria ezarri dute eta sindikatuek salatu dutenez, ondorio larriak ekarriko ditu. Besteak beste kritikatu dute, irakasleek lanaldi partzialak jardungo dituztela eta lanak antolaketa zailduko duela. Hori dela eta ikasturteari hasiera emateko ekitaldian sindikatuek mobilizazioa egin dute Arabako kampusean eta bertan izan da Nerea Garzia. LAB, ELAS, TEILAS eta Komisiones Obreras sindikatuek salatu dutenez ordezkapen politika berriak ondorio larriak ekarriko ditu. Izan ere, EHUk erabaki du uslo dela eta arduraldi osoko irakasle ikertzaileen ordezkoak lanaldi partzialekoak izatea. Hori dela eta sindikatuak bildu dira Gasteizko kampusean euren aldarrikapenak kaleratzeko. Asteazkenean Gasteizen Arabako kampusean Euskal Herriko Unibertsitateko ikasturteari hasiera emateko ekitaldia izan da. Bertan Inigo Urkullu lehendakariak eta zenbait sailburuk parte hartu dute. Ekitaldia dela eta LAB, ELAS, TEILAS eta Komisiones Obreras sindikatuek mobilizazioa egin dute euren aldarrikapenak kaleratzeko. EHUn prekarizazio eta diskriminazio egoerak daudela salatu dute. Oraingoan mahaigaineratu dute ordezkapen politika berriak ekarriko dituen ondorioak. Izan ere sindikatuek kritikatu dutenez, EHUk erabaki du uslo dela eta arduraldi osoko irakasle ikertzaileen ordezkoak lanaldi partzialekoak izatea.
orain arte egoera partzialean zeuden pertsonek larriki jasan dute prekarizazio hau, baina gaur egun handitzen ari da prekarizazio kopurua. Azken batean, prekarizatuen ordaina izango da beste irakasleok egin beharko dugun aparteko lana, eta baita ere desoreka importanteak lanaren antolamenduan sailen. Aurretik, estrukturalak diren arazo batzuk baditugula unibertsitatean, aurreko kurtsoetan salatu izan dugu, finantzaketa falta honek eragiten duela gure unibertsitate publikoan murrizketa anitzak ematea. Hori dela eta ikasturteari hasiera emateko zenbait eskaera eta aldarrikapen egin dituzte. Besteak beste lanaldi osoko irakasle eta ikertzaileen lanpostu guztien ordezkapen guztiak lanaldi osoko kontratuekin betetzea edota lanaldi partzialeko kontratuei soldata duina ezartzea. Hezkuntzarekin lotuta Euskalgintzaren Kontseiluak eta hezkuntza komunitateko eragile nagusiek euskarazko eredu orokor inklusiboa eskatu dute. Hezkuntza legean euskara gehiago egotearen alde sinadurak bilduko dituzte eta sinadurok legebiltzar taldekidei helaraziko dizkiete aintzat hartu ditzaten. Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak azpimarratu du sinadura bilketaren bidez Eusko Legebiltzarkideei eskatu nahi dietela hezkuntza legean euskara eta euskal kultura ardatz izan ditzatela. Hezkuntzak euskara gehiago behar du. Lema honekin sinadura bilketa abiatu dugu Araba, Bizkai eta Gipuzkoan Euskalgintzaren Kontseilutik. Euskara izan dadin hezkuntza sistemako hizkuntza normalizatua. Une honetan Eusko Legebiltzarrean hezkuntza lege berria eztabaidatzen ari dira eta arduradun politikoei eskaera zehatza zuzendu nahi diegu. Euskara eta euskal kultura izan daitezela legearen ardatz. Araba, Bizkai eta Gipuzkoan eztabaidaren erdigunera etorri da atzera ere hezkuntza lege berria. Mintzagai izan dute jada agintari eta politikariek. Eta Eusko Legebiltzarrean testu horren eztabaida abiatuko da berriro datozen egunetan. Abagune hau baliatu nahi du Euskalgintzaren Kontseiluak lege horrek euskara gehiago izan dezan bermatu nahi duen sinadura bilketa abiatzeko. Izan ere, hezkuntza sistema funtsezko elementua da gutxitutako hizkuntza baten normalizazio prozesuan. Transmisioa bermatzeko bidea da, belaunaldi berriei euskara ematekoa. Laburbilduz, euskararen normalizazioan egiten den urrats bakoitza, urrats bat da demokrazian sakontzeko. Hizkuntzak hizpide izanik Frantziak uko egin dio hizkuntza gutxituen Europako ituna berresteari beste behin. Laura Bonen hitzetan ez da eragozten Frantziak hizkuntza gutxituen irakaskuntza eta sustapena bultzatzen jarraitzea Frantziaren ondare kulturalak baitira. Ohiko diskurtsoa erabiltzea leporatu dio Alsazia elebiduna federazioko kideak. Merci à tous, mesdames les sénatrices et messieurs les sénateurs. On va dire. Iruñarantz egingo dugu orain bestelako gai bati heltzeko, izan ere 2016ko Sanferminetan 18 urteko emakume bat bortxatu zuten, 5 gizonetako bati ezarritako kartzela zigorra 15 urtetik 14 urtera murriztu dio Nafarroako Auzitegi Nagusiak soilik baietz da baietz legea aplikatuta. Epailetako bat ez da ados agertu eta gorenaren helegitea jar dakioke erabakiari.
Eta azpiegituren bueltan badira hainbat albiste, bada beste gorabehera bat izan da abiadura handiko trenaren inguruan. Frantziako estatuko ingurumen agintaritzak duela egun gutxi bildu zen eta esan zuen ez duela baloratuko Bordele eta Tolosa artean egin nahi den linea berriaren bideragarritasuna. Hego-mendebaldeko trenbide plan handia delakoak izango lukeen inpaktua jasotzen duen txostena zaharkitua dagoela iritzita eta 2014ko txosten hori ez duela baloratuko eguneratua izan arte. Udan dugu kamelaren beste aldean, horrek aldu eraginik Euskal Herrian egiten ari diren azpiegiturekin Udane? Bete-betean eragiten dio Bordeleko zatiak Euskal Irrekoari, alegia Euskal Herriko abiadura handiko trenaren zatiari, izan ere Frantziako Bordele Tolosa linaren eraikuntzak 2024an izan barko lukete abian, 2032an martxan izateko, horretarako baina ingurumen agintaria bideragarritasuna onartu behar du eta duela egun gutxi adierazi zuen AHT-ak ingurumenean eragin ditzakeenak txosten batean bilduta daudela eta txosten hori 2014 zaharkituta dagoela. Hori beraz, egunaratu arte ez duela hori aztertu eta bideragarritasuna onartuko. Horrek esan nahi du, eragozpenak izango direla abiadura handiko trenaren proiektuan eta gogoratu behar dugu Urkulluk 2052ko lotu nahi dituela Lapurdi eta Gipuzkoa, baina atzerapenak aurre ikusten dira. Balazta sakatuta doaz abiadura handiko trenarekin, aurrera egin nahi eta ezinean. Frantziako estatuko ingurumen agintaritza joan den astean bildu zen AHT-aren inguruan hitz egiteko. Bordeletik Tolosara joango den linea baloratzeko alde batetik eta Tolosa eta Akize batuko dituen linea zaritzeko bestetik. Baina ezin izan zuen abiadura handiko linea berriari buruzko baloraziorik egin ingurumen txostena zaharkitua dagoela iritzita. Horrek Euskal Herriarekin bat egingo lukeen lineari eragiten dio, hain justu Frantziako agintariek egindako kalkuluen arabera, 2 hamarkada barru Euskal Herrikoa delakoarekin bat egingo lukeenari. Halaxe jakinarazi du Maite Ubiriak kazetariak naizen argitaratutako artikuluan. Ingurumen agintaritzak azaldu du proiektua aztertzeko aukeratutako perimetroa edozein dela ere, bai linea berriak Tolosatik iparraldera izango duen eragin zehatza, bai hego-ekialdeko trenbide plan handia oro har ingurumena babesteko kodean agertzen diren hainbat gairi buruz jasotako erantzunak zaharkituta edo osatu gabe daudela. 2014an aurkeztutako txostenetik ingurumen araudiaren arloan izan den bilakaera eguneratu gabe dagoela. Duela ia hamarkada bateko adierazpen horretan ingurumen agintaritza gogorarazi zuen kontuan hartu behartzela Euskal paisaiaren balio nabarmena, bere haranekin eta lurraldean sakabanotutako habitat girotuarekin. Eta konpentsazioak aurreikusi behar zirela 600 hektarea baso suntsitzeko, lehendik zegoen linaren ordezko trazadura bat egiteko. Horrela gobernu erakundeako hartarazi du ezingo duela baloraziorik egin eguneratutako txosten hori aurkezten ez zaion bitartean. Txosten horrek hainbat gairi erantzun beharko lieke, hala nola lurraldearen artifizializazioari berotegi efektua eragiten duten gasen isuriei eta trenbideak naturgunetan lotzeko proiektuaren beste inpaktu batzuei. Ildo horretan txostena eguneratu gabe izatea eragozpen bada abiadura handiko trenaren proiektuarekin jarraitzeko orduan. Bordele Tolosa linearen eraikuntza 2024an abiatu beharko litzateke, 2032an martxan jartzeko. Baina martxa honetan ez dira puntual hasiko. Ostera Zaldibarko auziari helduko diogu. Jaurlaritzaren gobernu kontseilu ostean Tapiak hizpide izan du fiskaltzak Zaldibarri buruz Jaurlaritzari eskatutakoa garaiz bidaltzen ari direla. Zer gehiago dakigunen inguruan, Udane? Arantxa Tapia sailburuak ziurtatu duenez bere sailak ez du inoiz kexarik jaso Zaldibarko zabortegiaren luiziarekin lotutako informazioa fiskaltzari bidaltzerako orduan izandako ustezko atzerapenei buruz eta gai honetan gardentasun osoz eta borondate osoz jorratzen eta jarraitzen ari direla adierazi du garaiz eta behar bezala gogoratu behar dugu Zaldibarko auzia oraindik irekita dagoela Durangoko epaitegia ikertzen ari dela besteak beste Berter Recycling enpresako arduraduna eta Jaurlaritzako zenbait ordezkari entzun dezagun Tapia sailburua. Tanto desde la Agencia Vasca del Agua, desde URA, como desde la Viceconsejería de Medio Ambiente, se remiten y se siguen remitiendo toda la información que se solicita desde Fiscalía en tiempo y forma. Nunca hemos tenido una queja
dado como consecuencia de que hayamos remitido algo tarde, todo lo contrario. Euskal Herritikat, Katalunian diada izan da astelenean, horrean bueltako datuak atera eta aztertu dituzte. Adinari dagokionez gazteen artean aldaketa somatu dela azpimarratu dute, izan ere 2015 eta 2016ko datuek diotenez 18 eta 24 urte bitarteko gazteak independentziaren aldekoak ziren gehienak 49%. Halaber, azken datuek diote independentismoak boto emaile gazteen artean duela babes gutxien 7% justu. Ni un pas enrere! Contra el fascisme! Acció directa! Ni un pas enrere! Contra el fascisme! Acció capitalistes! Anticapitalistes! Anticapitalistes! Nazioartean bestalde Osloko akordioak izpide duela 20 urte sinatu zuten etxe zurian palestinarrek eta israeldarrek Osloko akordioa, baina akordioak ez du bakeak harri Palestinara. Bada, denborak ematen duen perspektiba ikusita uste orokorra da Osloko akordioek Palestina askatzeko erakundearen ahultasuna baliatu zutela Israelen alde egiteko. Kulturarloko gaiei helduko diegu orain Tabakaleran Donostian Plymouth talde artistikoak sortutako Gradientz ikuskizunezko obra izango da ikusgai. Irailaren 14tik 17 bitartean izango da hontas gozatzeko aukera. Gatoz aurkeztera Gradientz izeneko lan ikusentzunezko bat. Testua da Tabakalera eta Kusaren arteko hitzarmena orain dela 2 urte sinatutakoa. Non horren arabera biok saiatu nahi dugu eta irena saiatzen arte digitala biztanlegoari hurbiltzea eta gerturago eramatea, ez? Hau izango da baita ere parte hartuko du Irekiak Galeri Weekenden ekimenaren parte izango da eta nolabait kursaleko objektibo estrategikoekin bat datorrena alde batetik berrikuntza eta kultura zabaltzearen objektiboekin bat datorrera bat. Bestalde inguruko eragileekin ekimenak bultzatzea eta kontekstu hortan nola ez Tabakalera egon beharra dauka kontekstu hortan eta zertarako inguruko ekosistema kultura hori sendotzeko eta indartzeko, ez? Eta azkenik baita ere ekimen honek biztanlegoarekin komunikazio hori sustatzeko nolabait, ez? Gu saiatzen gea fatxada hau izatea, nolabait barruan dagoenaren isla da eta leio, kasu honetan ekimen hauekin bilakatzen da arte digitaleko mise bat, ez? Aquí ahora, por favor.
Euskara Bideak antolaturik Arnasetik lehiaketaren bigarren edizioa abian da gazte hizkuntza ohiturei buruz gogoeta egin dezaten Nafarroan. 10 eta 16 urte bitarteko gazteek hainbat istorio kontatuko dituzte beren sormenaz baliatuz urriaren 1-tik 24 bitartean izango den lehiaketan. Euskara Bideak, udalerri euskaldunen mankomunitateak eta Eusko Jaurlaritzak elkarrekin sustatu dute Arnasagara ekimena egitasmoan. Arnasetik bideo sormen lehiaketaren bigarren edizioa izanen da. Lehiaketa Euskararen arnasgunetako, udalerri euskaldunetako, 10 eta 16 urte bitarteko gaztei zuzendurik dago, eta haien egitekoa Euskarari lotutako historiak kontatzea izanen da. Lehiakideen sormena pizteaz gain, lehiaketaren helburua arnasgunetako gazteen hizkuntza ohituren inguruan gogoeta eragitea izanen da. Arnasetik lehiaketa Euskararen arnasgunetako ikastetxeetako, ikasle zein arnasgunetako ikasleak jasotzen dituzten ikastetxeetako ikaslei zuzenduta izanen da. Lehiaketan parte hartuko duten gazten lanak banaka edo taldeka lagun artean edo ikaskidekin batera garatu ahal izanen dituzten nahieran. Azaroaren 22an izanen da Arnasetik bideo sormen lehiaketaren sari banaketaren ekitaldia. Zarauzko modelo aretoan. Gauzak horrela, gazteek eginen dituzten sormen lanak urriaren 24a baino lehen jasoko dira. Eta zinemaldiak ere badu zer esana, izan ere uko egin dio Urrutikotxeari buruzko dokumentala kentzeari ikusi. Entonces, insisto, yo creo que las películas hay que verlas y después hay que opinar. Jamás, mientras yo sea director del festival, vamos a blanquear al terrorismo y los asesinatos de ETA. Es decir, que nadie tenga dudas que la película no es eso. Es un documento muy interesante. ETA acabó hace muchos años y creo que es importante, y luego me da igual decirlo, luego me van a manipular las palabras como ya están haciendo en la web. No hay nada que justifique a ETA, pero hay cosas que explican a ETA. Las cosas no pasan porque sí. Iruñeko Zentral Aretoak Musikadas Festival hartuko du bihartik igandera arte, musika proposamenak ikastaroak eta hausnarketarako eta topaketarako guneak izango ditu holtza. Gainean berdintasuna helburu duen festival honetan. Bertatik izen handia duten Tanxungeiras bezalako artistak pasatuko dira. Heldu da Musikadasen 3. edizioa Iruñeko Zentral Aretora. Jaialdiaren helburua emakume artistak saretu, oholtza gainean ikustarazi eta eztabaida piztu eskenatokietan berdintasuna lortzeko. Horregatik, 2023ko Musikadasek berezitasun, ñabardura eta hortzimuga berriak planteatzen ditu 3. edizio honetan. Aurtengo jaialdiak hainbat topaketa sortu ditu artistekin. Mai inguruak, bertso bermutak, kontzertuak, DJak eta bakarlariak bertzeak bertze. Baina azkenean ikusten genuen zikloetan ez genula ideia horretan sakontzen, jendea ona etortzen zen eta hor geratzen zen ez dena. Baina egin duguna da 4 eguneko jaialdi honetan musikaz aparte ere etortzen diren sortzaile eta artisten diskurtsoetan sakondu dugu ez. Hortzegunean, Mize, Perlata, Tanxungeiras eta Rebeka Lein artistak arituko dira. Hortziralean, ekine bakarlariak irekiko du asteburua. Lia Kali, Rodrigo Cuevas, Albina Stardust eta Divina komediarekin arituko da. Igandean, Irantzu Barelak eta Soiun Apringadak itxiko dute festivala. 4 eguneko jaialdia, igandera arte, Burgoen plaza eta Zentral Aretoan. Gaurkoan Izaskun Maileen Kopeko sortzaile eta Lucia Bonillak Realuso estudioko sortzaileak izan ditugu gurean eguerdiko magazinean, emakumeekin elkarteko kideak biak. Jarraian, elkarrizketarekin utziko zaituztegu. Amabiterdiak dira eta horregatik elkarrizta nagusiari ekiteko unea iritsi da eta gaurkoan gurekin ditugu emakumeekin elkarteko bikide, batetik Izaskun Ramaz elkarteko presidentea eta bestetik Lucia Bonilla talde eragileko kidea. Bueno, hasteko eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei.
Irabazirik gabeko eta ikuspegi feminista duen elkartea da emakumeekin, 10 urte bete ditu berriki, nola joan da ibilbidea? Ibilbidea gogorra izan da. Orain dela 10 urte 5 pasai emakume ekintzaile batu ziren eta elkartea sortu zuten, beste emakume batzuei laguntzeko. Eta, azkenean elkarte bat aurrera eramatea lan handia da. Eta, orduan hasi gara asko, orain 150 bazkide gara. Baina, atzerantz begiratzen badugu, gauza pilo bat egin ditugu eta, lana polita da. Lan handia egin duzu 10 urte hauetan, eta helburu batekin abiatu zenuten proiektu hau, elkarte hau, zein da zehazki emakumeekin elkartearen helburua? Batez ere, generoaren aldetik ikusten diren ezberdintasunak. Ez dalako gauza bera ekintzailetzan sartzea gizona bazara edo emakumea bazara. Orduan gure aldetik ikustarazi ezberdintasun horiek eta emakumeak ahalduntzea. Izan ere, ekintzailetan emakumeak ikusgai ez egotea eta emakumezko ekintzaile erreferentziarik ez izateak eragindako kezka bat dela eta sortu zenuten okertzen ez baldin manaiz elkartea, ezta? Bai, horretan ere, importantea dela beste emakume batzuen referentziak izatea eta beste eredu motak ere izatea. Azkenean ekintzailetzan edo enpresa bat sortzen duzunean badirudi ibilbide berdina eraman behar duzula, guztiontzat dagoela eredu berdina eta aniztasun handia dago, orduan hori ere ikustaraztea garrantzitsua da. Ekintzailetzan egun genero arrakala badago eta horregatik ezinbestekoa da baita ere sareak sortzea, ezta? Eta sare hori sortzen du emakumeekinek. Bai, eta nik uste dut dela gauzariko berena, ez? Askotan gure eredua edo gure strukturak txikiagoak izaten dira gehienetan, orduan sarearen aukera izatea indarra ematen dizu. Eta gure arteko elkarreko lana egin dezakegu beste erabaten moldatu, bakarkean egitea baino, jakitea erreferentzi ezberdinak dituzula eta lagunak dituzula. Elkarteak emakumeak laguntzen ditu, sarea sortzen du. Izan ere, egun emakume eta gizonen artean, ekintzaileen artean, alde handia dago. Bai, guk uste dugu ezberdintasunak daudela. Gainera, egia da, pasadan urtean, manifestu bat aurkeztu genuela, datu batzuk hausnartzeko, uste dugu bereziki soldatarrakala handia dagoela, eta datu hori ez dakigu zein den, susmatzen dugu ezberdintasun handia dagoela, baina hori eskatu genuen datu horiek ere begiratzea eta hausnartzea gero ekintza zehatzak edo neurri zehatzak bideratzeko, ezta. Baina guk nahiko gauza batzuk ditugu identifikatuta gure prozesuan, ezta, enpresa sortzeko prozesuan. Gainera zuek ohartarazi duzue egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gaur-gaurkoz ez dagoela ekintzailetzan genero ezberdintasuna neurtzen duen inolako dokumenturik. Badau? Bai, bada. Behatoki bat daukagu hemen Euskadin, eta informea egiten da urtero, edo bi urtero, nik uste dut urtero egiten dela, eta hor genero ezberdintasunak neurtzen dira. Eta gainera, datuak esaten dute emakumezkoek eta gizonezkoek iaia parekidean daudela enpresak sortzerako orduan. Baina egia da hori beste datu batzuk behar ditugula errealitatea edo mapa osoa ikusteko. Adibidez soldata. Hori, zehazki zeintzuk diren hori ezinbestekoak diren datu horiek edo. Bai, jakitea
gizonezkoek zenbat kobratzen duten eta emakumezkoek zenbat garrantzitsua da. Ez da gauza bera, bai, ekintzailetzan sartzen gara, baina gero, bai, beste enplegutan ikusten dugun bezala, ekintzailetzan ere badago alde hori. Orduan neurtu behar da, gero beste neurri batzuk hartzeko eta emakumei beste laguntza batzuk emateko. Neurtzen bada, baina gabezi batzuk ditu, eta, zehazki horregatik joan zineten legebiltzarrera, eskari horrekin, eta ez eskari horrekin bakarrik, baizik eta zaintzari eta laguntza publikoari lotuta ere eskariak egin zenizkioten legebiltzarrari. Bai, beste eskaera izan zen diru laguntzen arloan, ze uste dugu bideratzen duten laguntzak askotan gako bat dutela, ze azkenean Europatik etortzen diren dirua edo beste erakundetik, azkenean gure strukturak Luziak aipatu duen bezala txikiagoak dira. Orduan batzutan bete behar dituzun hori gauzak ez dakit, adibidez, 10 lanpostu baino gehiago eduki behar duzu. Eta guk ez gaude, askotan. Orduan, azkenean diru laguntzen kanpotik eratzen zara, eta orduan beste proiektuak edo ez dakit, beste gauzak egiteko edo hasteko edo ez dakit, geratzen zara portxu bat hor kanpoan. Eta laguntza horien kanpo gelditzearen adierazlea bada Europako Next Generation funtsetatik kanpo gelditzen ari direla emakumeak zelatu zenuten, ezta? Hori adibide bat izan zen, hori neurtu behar da. Adibide bat da, ze azkenean Next Generation hori fondoak eta diru asko sartu zuten, orduan, adibide bat jarri genuen. Baina, diru laguntzak orokorrean neurtzea edo begiratzea behintzat, zen nortzuk hartzen duten hori, dirua. Lehen aipatu duzu emakume eta gizonen arteko genero arrakala handirik ez dagoela edo nahiko parakideak direla, baina zein da ekintzailetzan emakumeen perfila? Lehen esan bezala struktura txikiagoak, gehienetan diru gutxiagorekin hasten gara, nik uste dut arrisku gutxiago ere hartzen ditugula, ez dakit beldurra edo daukagun edo ziurragoak garela, eta bai aipatuko nuke, gero gure arteko lana, naizta enpresa txikiagoak izan, gero gure joera dela laguntza eskatzea edo elkartzea beste ekintzaile batzuekin proiektu handiagoetara joateko, edo sortzeko hori, ekintzaile ezberdinekin. Eta, ezberdintasun gehiago. Nik uste dut ere hori emakumeen artean eskuzabaltasuna ematen dela gehiago. Orduan, lan egiteko olako hori taldean edo sarean nahiko ohikoa izaten da. Aizpatasuna beraz badago mundu honetan, eta gero bestetik sektore teknikoetan eta industrialetan ere emakumeen ordezkaritza txikiagoa da, parekidea da? Txikiagoa da, baina arlo guztietan ikusten dugun bezala, erreferentzi falta hori ikusten da. Orduan, beti errazagoa da ikustea zaintzetako enpresak edo emakumekin harremantzea perfil teknikoagoak direnak, baina erreferentzi falta, uste dut dela. Gu saiatzen gara ere, erreferenteak ikustarazten eta eramaten. Badakoagu beste programa bat, beste herri batzuetatik etortzen direnak, eta hori, urrengo belaunaldiak beste referente batzuk izateko eta hori, arrakala hori gutxitzeko. Enpresa bat sortzerako orduan ezinbestekoa da dirua, hori argi eta garbi dago.
Finantziazioa eskatzerako orduan, emakumeek arazo gehiago dituzte? Diru gutxiagorekin hasten gara. Hori normalean, hori GEM datuen arabera, uste dut gizonek 26.000-rekin hasten dira, hori bataz bestekoa dena, eta emakumezkoek 16.000. Orduan, normalean, diru gutxiagorekin hasten dugu proiektuak edo enpresak. Lehen aipatu dugu, hori, emakumeen enpresak edo apur bat txikiagoak direla, gero emakumeen artean oso orokorra dela sare bat lortzea edo ehuntzea, ez da? Emakumeen ekiteko modua orduan ezberdina dela esango genezake? Nik uste baietz. Gaina proiektuak ere ezberdintzen dira, nik esango nuke gizarte komponente bat dutelako, ez? Gehienetan proiektuak dira edo eraldatzeko edo laguntzeko beste ikuspuntu bat dugu. Hori patriarkadotik etorriko da, suposatzen dut. Ezi garela zaintzarekin eta orduan gure ekimenean sartzerakoan uste dut ikuspuntu hori daukagula, eta naiz eta ez izan gure lehenengo ekintza zaintza, hor daukagu zeo zer, bultzatzen gaituela proiektu horietara jotzen. Esango nuke, ez beti baina askotan ematen da. Bai, azkenean emakume gizartean ez digute ekimena izateko eta holako gauzak aurrera eramateko, orduan gero hori ere eragin egiten du autokonfiantzan, ez? Eta gero zure enpresan salmenta jarduerak egiterakoan hori ere eragina dauka. Ze azkenean beldurrak eta holako gauzak ere izaten dira. Horregatik, besteak beste beharrezkoak, ezinbestekoak dira erreferente horiek, ezta? Lehen aipatzen zenituzten erreferente horiek. Egun ekimenek, emakume ekinek, 150 bazkide inguru ditu, zer eskaintzen diezu bazkide horiei? Egiten ditugu hori, identifikatuta ditugun gauzak lantzen ditugu. Topaketak, tailerrak, formakuntzak, programak. Orduan, normalean entzuten ditugu ere haien eskaerak eta beste perspektiba batekin saiatzen gara gauzak diseinatzen eta programak eta holan antolatzen. Egia esan da, hurrengo hilabetean hasiko da programa bat, Network in Progress, deitzen dena, eta horretan salmenta arloan aritzen dira tailerrak, egongo da mentoring, bakoitzak bere proiektua lantzeko, eta ere egoten dira saioak, beldurrak eta holako gauzak lantzeko. Eta hilabetero gainera okertzen ez baldin banaiz topaketak antolatzen dituzu, ezta? Lehenengoa izaten da, edo zero deitzen dana, lehenengo horretan jartzen ditugu aurrez zerekin aurkitzen garen, zein zailtasunekin aurkitzen garen, eta gero hori, hilabetero lantzen dugu olako gai bat. Normalean, elkarteko bazkide bat bideratzen ditu saioak, egiten ditugu dinamika kreatiboak eta metodologia parte hartzailea erabiltzen dugu ere, bakoitzak ere eta guztien esperientziarekin eta olako gauzarekin elkar banatzen duzunean, azkenean oso polita da eta beharrezkoa da. Laguntza eta sarea sortzen duzue beraz, eta Izaskun elkarteko presidente kargua hartu berri duzu, duela 3 hilabete okertzen ez baldin banaiz, nola joan dira 3 hilabete hauek? Beitu, 3 hilabetetik bi oporretan egon gara, orduan. Baina, egia esan da, azken urteotan Mirenekin egon naiz lanean, eta, Miren niretzako erreferente bat izan da, asko ikasi dut berarekin, orduan, nik uste dut ondo joango dela.
10 urte bete berri ditu emakumeekinek, duela 8 urtetik edo bertan zaudete zuek, eta, bueno, azkenean presidente izateko kargoa badeko bere ardura, ezta? Nola hartu duzu kargoa, azkenean ardura kutsu hori badu? Bai, noski, eta hori, ikustarazten eta egon behar zara hor lehenengo hilaran, hor, bueno, apurtxu bat beldurrez, baina gogoz, ere, ez dakit. Azkenean talde eragilean jende berria sartu da, eta bueno, jarraituko dugu orduan hor lanean, taldean. Gainera, lan handia da, ze azkenean bakoitzak guztiak ditu gure enpresak. Orduan, klaro, azkenean, bueno, da lan ekstra. Talde eragileen kasua aipatu berri duzu, eta zehazki Luzia sartu berri zara talde eragilean, nola joan dira hilabete hauek? Izasko nek esan duen bezala. Bi oporretan, da hilabete bakar bat, baina bai, gogoz. Gogoz urte hauetan jaso dudan guztia, erabat da itzultzeko, eta gero uste dute bakoitza bere ikuspuntutik zertxo bait gehitu dezakela taldera. Orduan, bai zelan irtetzen den, nibe ikasteko gogo handiarekin aukera ona dalako, ikusteko zelan egiten diren gauzak barruan, gero nire proiektuetara ere eramateko. Orduan, ia talde osoa berri duzu edo? Talde osoa ez, baina sartu dira 4 pertsona gehiago. Eta beste batzuk, belaunaldiak dira, orduan batzuk atera dira eta beste batzuk sartu dira. Gogoekin imaginatzen dut orduan heldu diezuela ardura berri horiei, 10 urte bete berri ditu emakumeekinek, zeintzuk izango liratezke hurrengo 10 urteetara begira, orain zuek gainera presidente eta eragile taldean egonda, dituen edo dituzuen erronkak, nagusiak? Bueno, desberdintasunak, genero desberdintasunak murriztea, eta emakumeekintzaiekin jarraitzea lanean eta ahalduntzea eta bere proiektuak eta enpresak hobetzea. Gero eta gehiago izatea, ez dakit, inpaktu osoa izatea emakumeekin, ez dakit. Bai, eta erreferentziak ere, erreferente berriak eman, gazteekin ere lan egitea, ez dakit. Igual normaltasun gehiagorekin ikustea emakumeak egin dezakegula. Eta gure artean lagundu. Orain artekoa, apur bat hobe, alba da. Eta mantenduz, ere, lan handia egin dalako 10 urtetan, niretzat da erronka izugarria hobetzea. Orduan, mantentzen badu orain artekoa, ondo ere. Emakumeok egin dezakegu, eta horren adibide zuek zarete, ez da? Luzia, zuk, Tu Pintas Mucho izeneko kooperatiba sortu zenuen, eta Izaskun aldizuk Maiken okertzen ez bali manaiz. Hasiko nahi zurekin, Luzia, azaldu baldi guzu apur bat, zer den zure kooperatiba? Kooperatiba berria da, Ze orain arte nire ekintzaile proiektuan neukan, eta beste emakume ekintzaile batekin elkartzen nintzen tailerrak emateko, eta orain erabaki dugu kooperatiba sortzea. Batez egiten ditugu nola da? Tailerrak eta saioak, ez da? Bai, saioak, baina transformazio bat, eraldaketa bat bilatzen dugu, eta pintura eta gamifikazio tekniken bitartez egiten dugu. Era ezberdin batetik, lantzen ditugu bezeroek eskatzen dizkiguten arloak edo gaiak beste era baten, baina bai saiatzen garela bilatzen eraldaketa hori.
Hasiberriak beraz, nola joan da hasiera prozesu hori orduan? Beldur askorekin. Zen naizta urtetan aritu ekintzailetzan, proiektu berria da, gogo handia daukate proiektu hau aurrera joateko, konpromesu handia dalako, bai gu jartzen duguna eta bai egin nahi ditugun gauzak. Nagusiekin lan egin nahi dugulako eta orduan dana da ez berria orain arte egin ditugulako, baina bai ikusten dudala ardura handia dugula. Eta horregatik, pur bat, hori, beldur horrekin, baina igual 3 hilabete barru galdetzen diazu eta dana martxan dago, da askoz ere lasaiago nago, ez dakit. Hasierek beti beldurra sortzen dute, eta zein izan da edo hasiera hortan topatu dituzun zailtasun handienak? Egia esan, nahiko errez egin dugula, egin genuelako pasan urtean formakuntza bat, eta han eduki genuen tutore bat, kooperatibetan lan egiten duena, eta bidea erreztu digu pilo bat. Bai, berak ere bultzatu gaitu asko pausu hau ematera, eta esan behar dut, izan dela beldurra, berriz ere proiektu berri batekin hasten zarelako, baina berez bidea laundu digute hainbat, eta gustora, oso pozik nago alde horretatik. Ez dakit erantzun dizudan. Gainera emakumeekin elkartea bidelagun izan da, imaginatzen dut askoz hobeto ez da, izan dela prozesu guzti hori. Orain zurekin jango naiz izaskun, izan ere Maiken kooperatiba sortu zenuen, azaldu aldi guzapurtzu bet zer den Maiken kooperatiba hori? Bai, ni ekintzaile txarloan mugitzen naiz, aholkularia naiz, eta mentorin eta programak diseinatzen ditugu. Orain, azken urteotan, kultura eta sormen arloan mugitu gara eta programentan, hor Getxon, egoten naiz Getxo Sormen Hub proiektuan. Eta baita ere, laizter, zabalduko dugu beste programa bat gaztei, Uribe Kostako gaztei bideratuta. Orduan, kultura emprendedora eta olako gauzetan formakuntzak eta mentorin eta olako gauzetan ibiltzen gara. Eta lehen aipatu diot baita ere Luziari, ez dakit, nora izan zen kooperatiba hori sortzerakoan prozesua, aurkitu zenituzten zailtasun handienak edo agian oraindik topatzen dituzuen noizbait? Kooperatiba, lehenengo ekintzailea izan ginen 2 pertsona gara kooperatiban eta bakoitzak ekintzaileak ginen. Orduan bakarrik da forma juridikoa hori aldatzea. Gainera hori berak aipatu duen bezala, hemen badaukagu Belen Barela elkarlanekoa laguntzen dizu pilo bat eta tramite guztiak eta gauza guztiak azaltzen dizu oso ondo. Eta, hasieran, azkenean dira hori, bezeroak lortzea. Osa, salmenten gauza aurrera eramatea, azkean egiten duzu, ez dakit, pagina web. Web orrialdea prestatzeko inoiz ez duzu ikusten ondo, eta, hor ikusten dira azkenean, hor behetik zein beldurrak dauden, ez? Baina, kooperatiba pandemian sortu genuen, eta orduan 3 urte daramagu hor. Ekintzaileak zarete biak, gene barrakala, estereotipoak eta mikromachismoak egon badira oraindik, ez dakit zuek gertutik horrelakorik bizi duzuen, adibidez, bezeroak lortzerako orduan, emakumeak izateagatik, zailtasun gehiago topatzea edo? Bere solan etorri zait, eta esango dizut gehienetan hitz egiten dudala beste emakumeekin. Gutxitan, joan naiz proiektu bat azaltzera gizon bateri. Baina ez dakit hori nire barnean dagoen, askotan igual
askotan ez, baina egia da, gizonekin hitz egin behar izan dudanean, igual zailagoa izan dela. Gure hartan uste dut hobeto moldatzen garela. Nik ez daukate holan gauza askorik, baina egia da batzutan bilera batean, igual gizon batek hartzen du hitza eta berak hitz egiten du. Eta ordu osoa bera hitz egiten, eta zuri ez zaizu usten adibidez gauzak azaltzen, edo beti azken hitza, edo holako gauzetan. Baina, beste gauzetan ez dut topatu holakorik. Eta horrelako gertaerak edo ekiditzeko edo genero arrakalarekin bukatzeko neurriak eskatzen dituzue, okertzen ez baldin banaiz, zeintzuk dira neurri horiek genero arrakal horrekin bukatu ahal izateko ekitzailetzan? Eskatu genituen hor manifestuan gauzak neurtzea, soldata arrakala eta diru laguntzen gauza neurtzea, baina ere autonomoen kuota berrikustea ere eskatu genuen. Ze azkenean badakigu emakumeok zaintza karga gehiago hartzen dugula, orduan enpresa bat aurrera eramateko orduak ez dira berdinak. Hor ezberdintasun bat dago, ez? Zenbat ordu eramaten duzuzuk proiektu aurrera edo enpresa aurrera eramateko edo gizon batek zenbat ordu eman alduen. Orduan behar bada jardunaldiak ez dira berdinak, orduan kuota behar bada ez da berdina izan behar. Orduan, hori ere berrikustea eskatu genuen manifestu horretan. Orduan hori aldarri nagusia, eskerrik asko gurekin izateagatik, eta batez ere egiten duzuen lanagatik, batetik Izaskun Ramaz, elkarteko presidentea, eta bestetik Izaskun Bonilla, talde eragileko kidea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak. Hauek eta gehiago 11.eus atarian. Bihar artean. Hemen da, musika zuzenean telebista saioaren 212. atala. Erreportaje nagusia grabatzeko Zizur nagusira jo dugu, bertako roketxera. Leizeak taldeko lagunekin egin dugu hitzordua argitaratu duten ez da soinurik diskoa ezagutzeko. Izbitan atalera berriz, Xabi Makulu gonbidatu dugu. Egun, Tirabira eta Makuluken taldeko kidea. Bere gustokoen berri eman digu laburrean. Musika zuzenean telebista saioa Zizur nagusira etorri da gaurkoan. Leizeak taldearekin egin dugu hitzordua argitaratu berri duten lehen diskoa ezagutzeko. Gaur gurean, Leizeak taldea. Itxasortzean egindako urratsa atzera begiratuta beldurrak zainetan. Leizeak taldea apurka sortu zen. Taldekideak batzen joan ziren, gaur egungo talde formazioa osatu arte. Gu Leizeak taldea gara, 2018an Mendillorriko jai batzuetan hasi ginen Zibon eta Biok elkarrekin, eta hasieran hasi ginela irata boz formatuan, hori akustiko formatuan, baina 2019an hasi ginen pizkat eztabaida hori izaten, formatu aldatu nahi genuelako, orduan 2019an
ofizialki orain garen leizea gara. Ni iratxe naiz, eta bateria. Ni Simon dut izena, eta gitarra eta, ahotsa. Lizakiko ahotsa naiz. Ni irati, jujolea eta batzutan egiten ditut korak. Eta flauta. Eta flauta eta zehatzik. Ni irati naiz eta leizakeko abeslaria. Ni Ainhoa naiz eta gitarra jutzut eta irati bezala botatzitugu berritxo batzuk. Marabillas kantuarekin ezagutu genuen gehienok leizeak taldea. Bestelako giroetan zetorren abestia. Egun egiten dutenetik urrun musikalki. Gai honekin, baditugu ez kontrasainan, baina bai hasieran boom asko eta boom handia egin zuen eta hori badakigu eta asko lagundu dugu ere gure musika zabaltzeko. Eta baloratu eta, asko gustatzen zaiguna bestia da, baina bai azkenean horrek dakarren lasaitasuna igual ez zaigu hainbestea gustatzen. Orduan... Etiketa, jendeak pentsatzen du igual gehala talde bat akustikoki edo pixkat estiloa bai. Baina bi kolaborazio genitun, Idoia eta Joanesekin egin genuen abestia, eta orduan jendeak bauka nola leizeakeko ideia bat, baina ez geana. Ez da reala. Mira, ja biolina sartzen duzu eta ja folk etiketa jartzen dizute, orduan. Googleen partzen zuen, leizeak taldea, folk rock taldea. Hostia, ez da egin nondi bilo. Punk rock banda bat egitea izan zen taldearen lehen ideia. Hor dago abiapuntua, eta hori da disko berriaren norabidea. Elkartu ginenean, geunden pixka bat atopez, punk rock movida horrekin, azkenean emakumeak izan da ez beti jotzea pop edo musika lasaiak edo akustikoak, orduan hortik atera nahi genuen, eta egia da Perlata izan dela gure referente momentu horretan, eta egia da pixkat horrekin apurtu nahi genuela. Eta hortik ikuste dut atera dela diska hau, baina egia da ikusi dugu orain agian gauden putuan ja ez da inbeste estereotipo horrekin apurtzea. Ze batzutan esan digute, ze guai, ez zuzue bakarrik sentimendueien inguruan hitz egiten, baizik eta gauza politikoak. Eta, ostras, sentimenduen inguruan hitz egitea ere politikoa da. Orduan, uste dut hori ere reflejatu nahi izan dugula diskan. Azkenen bertsoekin hasi ginenez, hartu genuen bai, bertsoak roka, zen, punkak, jotze genitun, orduan igual bai, azken hartu egula influentzia hori edo, mendik edo, igual probatze dugu abesti bat, roia gustatzen zaigu edo beste bat edo hau ez, eta... Bai, igual hartzen dugula bertsio bat eta esaten dugu, berez igual erabiltzen duten forma ez zaigu gustatzen, baina, como que nos lo hacemos nuestro, no? Bai, bertsioan hartzen dugu gure erara. Bai, hori da. Gure... modura. Bai, eta azkenean guztiak garela oso ezberdinak eta bakoitza ditugu gure influentzia oso ezberdinak. Bakoitzaren erreferenteak dira, nola super extremo. Eta hori ere aberazten du taldea. Bakoitza matio nola puntutxo bat eta diskan bai reflejatzen dago ze igual daude melodia más punkiz, baina gero melodiko, gero toque de voz más potente, edo gutxigo, edo gitarrak tal. Orduan da pixkat, bakoitzen da referentziak. Osa, roka esaten dugu, ze azkenean ere badaude abesti lasaiagoak, rollo chill, ditzen dugu. Eta gero, ja, kaineragoak edo rollo punkari gerturatzen zaizkiona. Un mix de ideas. Hor dakaguna, igual oain aigea pixkat zentratzen nahi dugun estiloz, baina, bueno, ondo dago. Airerik gabe uzten nagor putzak, ni neuan
da kasualitatea leizeak emakumez osaturiko taldea izatea. Beste gauza asko bezala taldean, erabaki politiko izan da honakoa. Elkartu ginenean, ikusten dituen gizon talde asko, eta nik ikusten dituen eta esaten duen, nik ere hori egin nahi dut. Eta horregatik hasekin, guk ere egin nahi dugu, eta iratik bazuen beste talde bat, eta iratik bizi izan du beste modu batean, baina nik bai bizi izan nuela pixka bat, hori ez nuen lagun musikaririk, ez ezagunik, orduan horregatik hasi nintzen mugitzen, eta orduan, egia da ikusten ditu dela taldeak, hasi direla laguntasun batekin ez edo lehenengo kuadriakoak, eta gero joan da norbait eta itzuli da. Baina hemen egia da, egin garela lagunak taldean. Eta sortu den ere binkuloa, familia bat bezala garela. Eta uste dut ikusten dela eta sendi gute, kontzertutan nabaritzen dela. Eta ez dugu lertzen kontzertua ematea bat gabe. Taldekidak baino, nire lagun oberenetarikoak dira, danola... Entsaioak dira terapia. Etortze gehi, a ver, ¿qué te ha pasado? Bueno... Eta jotzen dugu 5 minutu, jotzen malin badugu, eta denara tugu. Beharrezkoa ikuste dugu bai, danola, gure elkartzeko momentua, ezitzeko momentua, gu ezagutzeko momentua, bai, asteazkenero... Ikusi naute ezitzen, 15 urtekin sartu nintzen, orain 20 ditut, iaia, eta ostra, bai, eta gure bakoitzak bai aldatu du, ikusi dugu bat abestea nola ez zuten. Iratxe pasada, Ieluzetik Iemotzera, gero... Iratxeren hilaren fase guztiak, ikusi dugu. Eta kontatzen ditugun istorioak edo bizipenak, azkenean beti emakume baten ikuspuntutik dira, orduan egin genuen apostu hori eta... Nik uste dut, lehen esan duzunarekin, askoz errazagoa da gizon bat aurkitzea, eta guk ere nik uste dut emakumeak zaioagoa daukagula o aukera gutxiago ditugula, igual ere lotxaren